Gaur hasiko den kalera martxarako kantu berri bat egin dute. Borrokalari kalera famatuaren moldapena. Preso politikoen eskubideen alde burutuko den ibilaldirako espreski sortu dute Tajon Prieto y los Cuajalotes taldekoek. Iker Lauroba musikari eta teknikariaren laguntzarekin. Hamar egunez iraungo duen ekimenaren soinu banda izan nahi du kantuak. Garai batetako doinuak eraberritu eta irauliaz. Hor gabiltza, kalera martxa hasi behar dela eta eskatu digute. Ez dakit oso seguru dauden ze eskatu digute, baina abesti bat grabatzeko eta gaur bukatu dugu, eta ja nahaztu eta kalerako prest daun. Abesti baten bersioa da edo, ze aldatu da abesti originaletik? Eman diogu pixka toke mexikanoa gure estiluan eta hor nabaritzeia, ez? Nik asko ez dakit hortaz, eta musikoek hobeto esango lukete, baina ondo pixkate dantza egiteko, da rantxera modun, da aizek ere badauzka, eta pixkate hartu izkio gotak. Zuen estilua versioneatzea da, ez? Bai, totalmente, gure estilua versionatzea eta gure destinoa disolbatzea da, baina bai, eta parmixa, bai. Eta, pixkat kalerako abesti egingo zute, baina aparte ere kalera martxan parte hartuko zute, kontzertun batian, okerrezkoa nago? Bai, baguaz uztailan 22an markatu, Ondarrura, eta hirugarren eguna izango dute uste martxan, eta ondo torreka pixkat ez, salsa pixkat eta dantza pixkat eta aukera. Entzun bezala, Tajonekoak larunbata honetan izango dira Ondarruan. Kaleraren kanta berriaz aparte, beste hainbat kantu eta bestelakoak eskaintzen. Borrokalari kalera, kalera, borrokalari kalera, kalera, borrokalari kalera. Ire indarraren beharra diagu, gure indarrarekin batera. Ire indarraren beharra diagu, gure indarrarekin batera. Hortxe, bukatzea. Spoilerra. Negociate si quieres un chalet, afíliate a UGT. Si quieres un chalet, afíliate a UGT.